Maria Esperanza Igarza Zubiate. 11, septiembrien, 11, 24en. Hemen enseguida urte ben milizianoak izan zirenak. Ba, los socialistas esos todos, todos esos salieron enseguida. Nik ikusten nebazen, ba, kotxia beteta, da enseguida barrura sartzen ginen zen, horrek hasten ziren gora eta bera, ba, gero eskola ipez, eskolara joan ginen, eta jai ostien, Elorsoko jaixak dira, septiembrien. Pasau jaixak joan ginen eskolara. Eta eskolan 4 egunero 5 pasau ginen zen, da esan euskuen, bueno, juntaros todos, todos ahí. Da esan euskuen, etxera joan biozuez, bakazioak. Ahí va, pues así estuvimos 9 meses sin ir a la escuela. Lehenengoko bombardeoak bi bomba bakarrik bota ebazen. Guk ez ginuen azaratia entzun sekula bez. Neri geratu zaten belarriak, betiko, ni beti dakat zaratia, daupadan, daupadan, daupadan. Da ezin osatuta negarrez, gabetan, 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 negarrez. Gerri hasi zen segida. Bota ebezen, gure etxe onduen, huerta de Areitio, esa huerta grande que hay en Buscantz, hortxe. Bota ebezen, eta sartu zakun sustu gure, bueno, hasi gutxik eta bera. Gure etxea da galerixia, ez da? Apurtu ebazen kristal danak. Pasau ginen negu guztia, itxarak ipintzen, papel handi guztiak, kajak eta danak. Tetuango neskatila bat sartu zan, eskilerapien, da hankia bai etzan, da hantxe topo ben hila. Gero hemen, botate bezen asko kainonazuek. Arratzaldietan era gaur bai da bixar bai. Abioiak etortzen ziren, eurixa zan, o, de, egualdi ona hauenien, eh? Ta gabetan errezeta ginuen, bixar eurixa egin zela. Belauniko jarri, da bixar egin eurixa egin zela. Egunero joaten ginen hainiketan, además, beste gauza, eta hasten ziren kanpaia joten, da nun zauzen, edozein lekutan. Hasten zinen, danak hasten ginen hainiketan, da joaten ginen kanpatorrera. Plazatik arutz, dana sacos terreros, sakuak, ipinitxak goraino, holan, enele. Da sartzen ginen gu, lehenengo umia, sartzen ginen zen, ardixan, o, bilotxe moduen, milizianuak hartu eta sartzen ginen zenan, da joate ginen hainiketan, eskilara gora, kanpatorrera. Da joate ginen, salbauta gauzelakuen. Goizeko 7etan jo bezen kanpaiak, baina arrakasta handi bataz, eta urte ginen, jente guztiak urtean, etxeetatik, euen moruen. Kanzuzi utzien, kamisoiaz, arkondaria, fraja jazten, jente guztia sustauta, ze jo, ta jo, ta jo, ta jo, da hasi zien bueltaka, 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 sartu ginen, dano barrion, dana, ume guztiok dano negarrez, ze soldau bat zen, behek izen zeo zer, behek izen arek zeo zer. Eta, na, ezer pasau ezer. Halako baten, amaitzu zan dana, ez eusko, bueno, etxera. Joan ginen etxera, armozau, da ez euskun amak. Bueno, oin, ondiok ez dira zortzirak eta joan hobera. Baina inopez eban gura joan hobera, inopez. Eta halako baten hasi ziren, kanpaiak, barri da. Baina gogorrago diok, sirenia be bai. Sirenia oro, o, kotxiek ero nik ez dakit ze jote ben, ni pentsetot, que era el último día de Bueno, joan ginen ara, da, haiek ara barrura, da hasi botate bombak, azaratia ez da kentzen sekula bez. No hay trueno que tape aquello, aquel ruido. Qué de bombas tiraron, qué de bombas. Y bueno, estuvimos allí todos llorando, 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 y a casa. Bueno, fuimos a casa, nadie hablaba, danak isilik, barrido abioiak. Barrido hainiketan danak kanpatorrera. 11ak ingo nuen, 12ak, ez dakit, ze izango zan. Da, urten ginen nien, euen, kale guztia papeles beteta. Todo estaba lleno de como cuando hay un vendaval y cae el agua, o la hoja. Hartu, da, elorrianos, si no os rendís, Moriréis bajo los escombros de vuestras casas. Hirura jo ebezen den, eta kanpatorrien, eta gu, no me puedo olvidar nunca. Etorri ziren abioiak, eibar holako buelta bat eiban batzuk, eta cogieron rumbo a Durango. Da bestiak geratu ziren Elorrion. Apurtu eben, bota eben bomba bat ikastola aurrien, una bomba incendiaria que no cogió fuego, eso vimos así, a vista de pájaro vimos el fuego, y, o sea, el humo que sacaron todas las, en la mitad de la carretera. Eta apurtu besten nik ez dakit zenbat. Da gero handik, unos segundos, no tardaron nada, se oyó el ruido de... Eso ha sido, porque ya sabíamos, si bombardeaban aquí, si bombardeaban a Napata, o si iban a Amorebieta, por los ruidos, nuestros chicos sacaban el... Nun izen zan. Nun izen zan. Y este nos dijo, ha sido en Durango, dijo el militar. Y en Durango, pues se oía, ¡bum!, pero mucho tiempo, ¿eh? Allí tardaron mucho más tiempo que aquí. Da gero, Gernikakoa be, Gernikakoa bizten zan gauza diferentia. Bombardeoak etorte zien udalatik. Da, bueltan be udalatik joete zien, Vitoriara itxuria. Hainbeste bidar, gu Euskal Herriko jentia, eta jakin nor izen zan, eta dale que te veo. Querían, con la mentira querían tapar. Zer, hor egote zan, Queipo Llano egunero, guk ezin dukan radixo, jangoiko eskerrak. Ze bestela gure ama bota eban erkara. Eta el parte, el, daban el parte, da hoxe esate ben, y punto pelota, nada más. Luego la música de Cara al Sol, ya no había ni una noticia. Hoxe, bombardeo, los dinamiteros, habían dinamitado Guernica, y así, así estuvimos en días, en días. Meses, meses. Joan ginenien ekarri ebezen moja batzuk de Cataluña. De Cataluña. La primera palabra. Prohibido ese idioma. Parece que estáis ladrando. Ahí va, digo, ladrando. Bueno, nosotros formales. De aquí en adelante en castellano. Y nosotras sota, caballo y rey, porque no sabíamos, sí sabíamos hablar, pero mal, mal hablábamos, así que éramos unas analfabetas. Gandulas, analfabetas y aldeanas. Luego vino un secretario a Elorrio que era catalán. Y le dije a su señora, tengo que aprender a dar los buenos días en catalán, ah, no, a despedirme en catalán. Y era muy maja y me enseñó. Adeu fins demà si Déu vol. Pues yo, como si fuese no sé quién, voy y le digo a la madre Asunta, al marchar. Adeu fins demà si Déu vol. ¿Qué has dicho? ¿Qué has dicho? Ah, no sé, una catalana me ha enseñado. Pues que no te vuelvo a oír más. Joder, ni euskera ni catalán. Chúpate esa. Y así vivimos. Castigos por todas partes. Aprendimos caras, bueno, cara al sol, el otro, el legionario, y todas las canciones. Rojo Pendón, viva la FAI y la CNT, rebélate hermano contra los tiranos y los requetés.